Gipuzkoako Foru Aldundiaren adimen lehiakorra ekimenaren inguruan, Ekai Center eta Garen enpresarien elkarteak adimen lehiakorra enpresa txikietara zabaltzeko proiektu bat jarri dute martxan. Zergatik da garrantzitsua adimen lehiakorra eta nork erabil dezake? Jarraian, adimen lehiakorraren onura eta onuradunez hitz egingo dugu. Orokorrean, hainbat dira adimen lehiakorrak sortarazi ditzazken onurak. Adimen lehiakorrari esker, enpresak euren inguruari buruzko informazio gehiago lortzen dute eta are eta kontrol gehiago, ziurgabetasuna murriztuz eta euren lehiakideen aurrean egoera hobetuz. Hobekuntza hauek adimen lehiakorraren bidetik doaz. Izan ere, erabaki hartzeak azkarrago, eraginkorrago eta ziurtasun handiagoaz ematen dira. Informazio gehiago izatean, enpresak hobetu moldatzen dira inguruko ziurgabetasunean. Aukera eta oztopoen aurrean adi egotea ahalbidetzen du. Garapen teknologikoak txertatzea ahalbidetzen du. Teknologia joera eta bezeroen beharrei erreparatuz, enpresak elementu eta prozesu berritzaileak detektatzen ditu. Merkataritza eta inbertsio aukerak detektatzen ditu. Adimen lehiakorrak merkatu eta eskaera berriei buruzko informazioa lortzea ahalbidetzen die. Kooperazio aukerak detektatzen laguntzen du. Adimen lehiakorrak enpresei hornitzaile bezero, bazkide, jakitunei eta barren inguruko informazio gehiago izatea ahalbidetzen baitie. Adimen lehiakorra gehien bat, enpresa handiek garatu izaten dute. Beraz, hauek dira onuradun nagusienak. Adimen lehiakorreko teknikak gehien bat enpresa handiei zuzendurik diseinatzen dira. Izan ere, enpresa hauek proiektu berriak onartzeko eta inplantatzeko aukera eta erraztasun handiagoa dute. Horrekin bat, enpresa handiek abantaila dute baliabide ekonomiko, teknologiko eta giza baliabideen arloan. Kasu askotan, ikerketa departamentu zehatzetan lantzen dute adimen lehiakorra, edota erakundez kanpoko aditu edo kontsultoreak kontratatzen dituzte. Egoera hau hobeto ezagutzeko, Joaquín Tena eta Alessandro Comariren La inteligencia competitiva en las mejores prácticas españolas liburutik datuak lortu ditugu. Liburu hau 2004 urtean argitaratu zen eta ordura arte Espainiako enpresen artean adimen lehiakorra era egoki batean inplantatutako enpresen azterketa egin da. Emaitzen arabera, adimen lehiakorra garatzen duten enpresen gehiengoak industria farmazeutikoan dihardu, non gehien bat enpresa handiek osatzen duten sektore hau. Gainera, enpresa gehienek 1 eta 4 pertsona dituzte euren plantilletan adimen lehiakorrean aritzen direnak egun osoz. Hau, ezinezkoa litzateke enpresa txikietan. Hori gutxi balitz, enpresa gehienek adituak kontratatzen dituztela aitortzen dute, adimen lehiakorraren inguruan lan egiteko. Enpresa txikiek askotan ezin diote horrelako gastuei aurre egin. Horrekin guztiarekin, beharrezkoa ikusten dugu adimen lehiakorraren inguruko sentsibilizazioa enpresari txikiei gerturatzea. Izan ere, adimen lehiakorrak dituen onurak enpresari guztiek disfrutatu ditzakete. Era errazago batean. Jarraian ikusiko dugun moduan.